bat izango da, egurtan zuz morzutxu, eh? Nortu bai? Bat izango da, amar, nortu nahi dute aldanera? Bi. Esto... nortu nahi dute? Beste bat? Zin nahi duzu, gora eta gora beti nor nahi du? Bat. Antxon eta antxon? Zantxibiri? Zureita gamari, zureita gamari. Zureita gamari? Blokatu arde? Lau. Jode. Isir, isirik? Zego eratzen? Ia hori. Kontrapaz? Bueno, nik uste dut abanenak irabazi duela. Egia da. Abanena! Baxaren zein... Kojones, zein nahi duzu ekantatu da? Baxaren? Zein, zein? Abanena? Bueno, bueno, bueno! Abanena, ados esan dejaruta. Baina tia, norbait nantzara eta da dira, no? Ez, ez du nirekin nantzak egin beharko, eh? Zara hori ez du pasatu beharko. Venga, berriro itzuliko baliz, irakan denbora rotza, berriko txubi gezake, baimila gozo artean grakula, itxaso urru batekan, irudimena galdurik.